Bai, badator alabazan, apur bat atzera egiteko momentua da, aurreko mendeko ohiturak 21. bizirik mantendu daitezen. Atzean ustea pena da eta horretarako transmisioa ezinbestekoa da. Kanpai hotsak. Areantza auzoan gaude, Aretxabaletan, gutxienez 15 kanpai joaldi desberdin ezagutu izan dira Areantzan. Kanpai hotsak pasatzen zenaren berri emateko modua izan ohi da, adibidez auzo kanpai, Auzo kanpaie kanpai haundisekin joten da. Auzokuek elispera ekarteko balixo euen. Geupe goguen daukou auzo alkatiek mesa hostien, Elixako ate osteko sokatik tire inge jote euela auzoku ondako barrin bat eukenien. San Bizenten be jo izen zan. Iruko die. Ez zuan jaketan zeo ordena izango zan. Kanpai zuan junta bat eteko, alkati jotekoan. Hemen batzutan jote zuan domeka mesa hostien, alkati gurten dakon jotekoan, 2 irukotx, o 3 irukotx jotekoan. Eta, bueno, ez zuen jaketzen zer zan. Mingeo behar alkatik anekutxe joan papel bat, eta haka lehirute joan, orduan jaketzen zuen, ze ordena hauen. Eta hori zuen batzutan hemen da, astegunien toketa zanien, astegunien ardantzan behon zuen alkati eta azpikugun bebai, eta orduan jotek joan San Bizenten, kanpaie, astegunien. Nabe entzun itxazuan, orduan be jente guzti fan ara, haber ze ordena hauen jaketzen. Kanpai hotxek bestelako iritziak ere sortu izan zituen, zarata zela eta kexu ziren bergararrak. San Pedro parrokiako kanpai hotxak ozenegiak omen dira. Horixe da bintzat Artekale auzoko bizilagunek uste dutena. Artekale parrokiaren atzeko aldean dagoen auzoa da, parrokiatik oso hurbil. Bertako bizilagunek kexa bat aurkeztu dute udalean, kanpaiek sortzen duten hotxa neurtzeko eskatuz. Porque hay un exceso de sonido de reloj. Artekaleko entzako bereziki da kaltegarria soinuan alto egotea. Guk sufritzen dugu bereziki. Lo padecemos, en una palabra. Udalean salaketa aurkeztu aurretik San Pedro parrokiako parrokoarekin ere izan dira auzolagunak, baina euren ustez parrokoak ez die jaramon handirik egin. San Pedroko kanpaiek ordu laurdenero jotzen dute. Hala ere, gauez ez dute doinurik. Gaueko 10etan jotzen dute azken aldiz eta goizeko 8etan hasi. Ni ez naiz bizi hemen, baina entzu duten amentzat ondo pentsatzegat dago moduan, momentu honetan. Bueno, nire asko gustatzegat. Lehenengo zera oso ondo sortzen dago. Oso ondo entzuten da, ondo. Eta gero, kasik ez dut, ingentzuten zabolatik ikan. Aha, orduan zuri jatzu pentsatzen, zuri ez dutzu molestatzen. Oso ondo pentsatzegat. Egetan ez, bat ere ez. Kale bertan bizi nahi, hemen txartekalen eta ze bat ere alto eruditzen. Gabian orduan pentsatzegatzu doinu handi gixateratzen da bela. Bai. Lua eragosteko? Bueno, batzutan bai eta ez batzutan ez. Ez, momentu honetan ez erren beste. Lehen gehiago entzuten zen, orain gutxiago entzuten da bai. Hemen auzokoa zara? Bai, hor burdinaten bizi naiz eta gutxiago entzuten da orain. Antzuolan kanpai jotzeak egin ezkero, seguru Kasiano hil zeneko hilkanpaia joko zituztela. Euskal Herri osoan da ezaguna Lizartzako itxua. Duela 79 urte jaio zen Kasiano Ibarguren Antzuolan. Dena dela, oso gaztetan joan zen familiakoekin batera Lizartzara bizi izatera, aita Lizartzako zentral batean lanean hasi zenean. Hala ere sekula etzen sorterria zahaztu. Biziki maite zuen Antzuola eta disko bat ere eskaini zion. Antzuolari izenekoa. 17 urte zituela itxutu zen Kasiano, Lizartzan izandako lanistribu baten ondorioz. Lizartzako tunel batean lanean ari zela leherketa batek bete-betean harrapatu zuen eta geroztik ez zuen argirik ikusi. Itxutu ondoren akordoia jotzen ikasteari ekin zion ordea. Orduz geroztik Euskal Herri osoko makina bat plaza alaitu ditu. Bere abesti ezagunenak ere Euskal Herriko doinu bihurtu dira. Zorionak eta itsasontzi baten esate baterako. Bertxotan ere oso jaioa genuen Kasiano eta Donostiako final batera ere iritsi zen bertso kantari.
Goienkariari joan den azaroan eskainitako elkarrezketa batean esan zuenez, bakea ikusi nahiko luke Kasianok mundu honetan. Horixe litzateke ederrena berarentzat. Atzo iluntzeko 9etan ordea betirako utzi gintuen Kasiano Ibargurenek, Lizartzako itxuak. Bakerik ikusi gabe utzi ere. Azken urteotan minbiziaren kontra borrokan aritu ondoren, azkenean gaixotasunak eraman egindu eta. Bere abestiek ordea ez dute arnasaren beharrik, betirako geldituko dira gure artean. Beti alkarrekin ibilitakoek eta neu morroin nengoen etxian jaiozan, ni haintxe nengoela, mutiko txuan ita, nik eta 10 urten aldia duku. Hori etortzen zen kintadia itea gure Andria horren kintua, eta kintadia itea eta lagun ondizak eta beti lagun dize jau, berzotan pixkat laguna ginean da. Ite ginutzen nuen dela 50 bat urte erola, zeak unue maio egunean, langitien egunean itxezan, bazkai bat, herriko gaztepile bat juntau, eta hori ekartze ginoan soño gotea. De paso, abertzuek eta kantzaz iztxuan da. Bueno, nik egiz esan da, ez nahan asko zeutzen. Beti entzun da, bai. Kasiano antzuelako esala, ara junda oso gaztetan, eta bai. Beti sentitzen da, herrikoa hiltzen danean, soitxarrez, hori bizitzan zea da, eta jarraitu beko. Antzulan hasiteko esan da, antzulako semia, pena emoten dau. Porque oso mutul majo izan da. Gaztetan hemen ibiltze zala, gure eda ingurukua ero sartxuo eta erromerin ja, horri ibiltze zala. Oso ona, oso mutilona, jatorra, pazientzia ikera arreza, berak. Are zeukan enfermedad, itxu ze horrekin. Are zeukan talantia eukitzeko jaio inbida berretze. Makina bat erromeria alaitutakoa izan zen Kasiano, baina erromeriak jada ez dira lehen zirenak eta horri buelta emateko lanean jarri ziren Bergaran. Dantzara plazara izeneko erromeria erraldoia antolatzen ari da Bergarako Moises Azpiazu dantza taldea. Egun osoko erromeria izango da Dantzara plazara eta oso helburu zehatza du. Erromeria dantzak bultzatzea justu ere. Helburua da betiko erromeria bultzatzea, orduan aurtengua izango da 3. edizioa eta pentsatu du Bergara esalekeala herri egokisa bultzatzeko erremorixak, ze betidanik egon da hemen ohitsurak dantzarako eta pixkat ikusten ginen zegoela pixka galduta eta intensen horrekin. Erromeria jendea parte hartzeko antolatzen da, ezta? Hain justu galtzorian dagoen fenomeno hori, plazako dantza berreskuratze aldera edo egiten ari garen alegina da, beraz, alperrikakoa litzateke deialdia dantzataldetako jendei soilik egitea. Hain justu, dantzataldei propio bereziki etzaile gaurko deialdirik egin. Euskal Herriko herritar guzti-guztiei, orduan hori da guri interesatzen zaiguna, ezta? Adin guztitako jendea dantzan ikustea. Erromeriak aspaldiko ohiturak eguneratu gure izan zituen. Iraganeko kale jirak gogora ekarrita, jendeak kalera dantzara ateratzea zen antolatzaien asmoa. Horretarako egunean zehar, trikitilariak eta dantzariak ibili ziren kaleetan zehar jendea animatzen. Antolatzaien esanetan, harrera ona izan zuen festak. Erromeriak bakarrik ez, jolas eta joko tradizionalak ahasturan ez gelditzeko lanean ere aurkitu genituen Antzuolan Ibarreko haurrak. Olinpiar jokoak bailira bizi izan dute Ibarreko haurrek Antzuolan gaur egin duten joko eta jolas tradizionalen 3. topaketa. Goi eskolaren baitako ikastetxeetako 185 haurrek hartu dute parte. Taldetan banatuta goizean herrikiroletan, sokatiran, arre jasotzen, txingeiruten, lokotx biltzen eta sakukarreran aritu dira. Eta arratsalderako utzi dituzte txapak, diaboloa eta dokea bezalako jokoak. Elgetako eskolako irakasle Rebeka Uberak azaldu digu ze helbururekin antolatu duten topaketa hau. Lehenengo helburua da apurtxo bat joku tradizionalak eta herrikirolak umiengan bultzatzea, ez? Gaurko umiak hemen jolasten dian jolas asko ez dituen jolasten, pizkatxo bat ezagutarazteko eta indar pizkatxo bat emoteko. Eta gero, gure artean ezagutzeko eta lagunak egiteko eta hori dana.
Nondik etorriak bazaizue? Atxabalta. Eta ze asmokin irabaztera edo? Hombre, irabaztera, normala. Eta zerta moldatzen zaio ondo? Zerta moldatzen zaio ondo? Jasotzen harriak horrek. Bai. Zake, onditan harri jasotzaile? Ez. Zeba ez? Ez dakit. Bueno. Hombre, nik indarra bauka daina jagozta. Lokotz bilketa, jokin eta bainat, egon dia eta irabazidia. Irabazida eta dia nire gelakua. Baina, importantiena ondo pasatzea, ezta? Bai. Ondo zabizte pasatzea? Bai. Jolas batzuk berriz, ahazturan gelditu dira. Bakizu nola jolasten dan tortolesekin? Ez. Eta ikusi dituzu sekula tortolesak? Ez. Zure amonari gurasuei entzunda ere ez? Ez. Txikietan jolastutan nago baina ez. Janek gogoratzen, hola? Ez dakit. Jolastu egin jo, baina oso gutxi, baina bai. Jolastu da. Ez, besta. Ikusi bai, baina jolastu ez. Zergatik ez duzu ba jolasten? Ez da hitz, ez duko lagunekin jolasten da, beixau eta... Ez dakit jolasten, seguro. Badala, jobi osula dabi, ero nahi dozunak eta jobi dala holan. Eta nork irabazten dau? Ba, joten dutzuna eta dana diez beretzat. Danak die irabazliantzat, tortolistanak? Bai. Eta zeinek erakutsi dutzu zuri jolasten? Ba, ez. Jolasten lagunekin eta. Euskal Herrian ere perretxikoak batzea belaunaldiz belaunaldi erakutsitako ohitura izan da. Ikastetxeetan ere balio eman izan diote urteetan zehar ohitura horri. Perretxikotan gustura harrapatu ditu gaur goizean Arizmendi ikastolako neskamutikoak. Udala osora gerturatu dira perretxikoak batzera eta mordoa batu dituzte. Saskia eskuartean arro-arro erakutsi dizkigute goizean zehar batutako piezak. Nune batu dituzu perretxikonek? Ba, gehienak izan die hartadi batian eta pinutartien, belarretan. Ba, gitu ze perretxiko mota dien? Bueno, daukogu bi txampiñoi, hemen, eta uste honek diela, nola ziren? Baina sakordetan. Baina bintzat txampiñoiak hori bai. Eta hor ongo batzuk, hortik. Lanperna. Honek, ze die, lanpernak? Bai, lanpernak. Eta zuen asmue da datorren domekan erakustia arrasaten, ez? Bai. Horretarako batu dituzue? La bideoplazan erakusteko. Zube ibili zara? Zuk ze jaso duzu, ze batu duzu? Lanperna, amanita, ez daki zer. Eta... dakit, honek. Eta ungua. Otxuria badukatzu perretxikotan fateko aitzona monekin edo gorasuekin? Ni gutxien ez. Ni ez nahuten inoiz. Arizmendi ikastolako irakasleen asmoa da perretxikotan joateko ohitura berreskuratzea eta horregatik antolatu dute ekitaldia hau azken urteotan. Piskat hori da ekitaldi honen asmoa, ez? Euskal Herrian oso edatua izan den ohitura bat izan da eta poliki galduz doia. Guk geuk ezer gutxi dakigu horretaz, baina saiatuko gara geroz eta gehiago afizin hori artezaten, Zapatuan goizean goiz jaiki eta urtero perretxikoak batzera joaten ziren Eskoriatzako Luis Ezeizako haurrak eta gurasoak. Zenbat perretxiko jaso dituzuzuk? Bost. Bost? Eta zen motatakoak? Ez dakit. Ez dakizu? Eta zakizu zentu da venenosuak eta zentuk ez? Urtero denak venenosuak. Danak venenosuak? Gustatzen jatzu perretxikoak? Ez. Bi, bost, ez dakit. Eta ze klasetakoak? Ez dakit, perretxikuek. Zer motatakoak? Ez dakit txauek. Haue txikiek eta hau adarretan ateratzen dienak. Eta hau. Eta zer dia, jatekoak edo jatekoak ez dira? Nire ustez ez die. Igual pixka pozoitxuak, ez dakit. Hau uste bai ez, baina ez dakit. Eta ondoren zer, jasotako guztia sailkatu, txukun jarri eta erakusketa antolatzen zuten domeka goizetan. Eta amaitzeko... Eta jangarria diren perretxikoak, tripa barrura. Honegin.
Ohitura zaharrekin jarraituko dugu Aramaio eta Arrasate aldera goaz. Aramaion sekulako korua ibili da gaur goizean Santageda abestia kantatzen. 108 umes osaturiko korua alegia. Guztiak San Martin eskolako ikasleak. Goizean goiz taldetan banatu ondoren bakoitza auzo batera joan da. Lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailakoei Azkoaga auzoa egokitu zaie. Makila eta baserritar jantzi aldean zutela aurreratu dira ara. Gero baserri bakoitzeko atartean jarri eta edertu egin dute kantuan. Gaur zer dela eta urteten dozue? Auzo, gaur Azkoagan, zer gaitziz hasi hemen? Besteko jentiai. Eta ordaina zer jasotzen dozue? Patatak, gaietak, dirua... gauza asko. Horrekin zein biozue gero? Banatu dako. Umeendako egun berezia da gaurkoa. Abeste atsegin badute ere, ordainetan jasotzen dituzten goxokiak dira benetan gustokoak. Arrasateko umeek ere Santageda kantua goitik behera ondo dakitela erakutsi dute gaur goizean. Arizmendi ikastolako olartegunekoak esaterako goizeko 10:00 irten dira Santageda batzen kalera. Edonola ere, unerik politenak eguerdi partean bizi izan dituzte. Orduan gurasoen aurrean egin dute erakustaldia. Andereñoaren aginduak jarraituz abestu dute Santageda kantua. Parez pare berriz gurasoak zituzten animatzen. Ohiturai jarraituz, egun guztian zehar, Santagedaren omenezko bertsoa kantatzen ibili dira Aretxabaletako kintoak. Goizean elkartu eta lehenengo itxafleroekin herria esnatu dute. Gero, dendaz denda eta etxez etxe aritu dira kantuan. Horren truke eta ondo abestuz gero, dirua ematen zaie. Atzo berriz, inguruko baserrietan ibili ziren. Han diruaz gain, makina bat arraultza eta txorixo ere jaso zituzten. Arratsaldean baina, kantuak albora utzi eta dantza egin dute herriko plazan. Durana kaletik atalatekoan jaitsi dira Santageda mutilak plazaraino. Hemen, banakua, desafixua eta herriko neska bati aurreskua dantzatu diote Santageda mutilek. Urtero moduan, jende ugari hurbildu da dantza hauek ikustera. Ohitura hauek guztiak, 1982 urtean jaiotako 43 mutilek egin dituzte. Hain zuzen ere, aurten 18 urte dituzten edo betiko dituzten mutilak. Goizean baina, txikiagoak ere aritu dira Santageda batzen. Urtzebarri eskolako haurrak baserritar jantzi eta kantuan alaitu dituzte herriko kaleak. Hauek ere, ondo baino hobeto sekizkiten Santagedaren omenezko bertso guztiak. Bergarako San Martin eskolan ohitura zaharra zen gaztaina erreguna ospatzea, 70 kilo gaztaina eta danbolina prest. Bergarako San Martin herri eskolan gaztaina erre eguna egin dute gaur. Ohitura zaharra da San Martinen gaztaina erre eguna ospatzearena, izan ere 15 bat urte daramatzate ospakizun hau egiten. 70 kilo erre dituzte guztira eta aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako ikaslez gain, eskolako gurasoek ere izan dute gaztainak jateko aukera. Hori bai, gutxi batzuk erre dira danbolinean eta gainontzeko guztiak jangelan erre dituzte. Gaztaina jaten eta zeinek intu? Jesus Marik. Hogei erortzik. Hogei asko dia, Zuretzat asko eta estatundako? Kusi dene poltsiko bat eta beste poltsiko bat. Itxen dozu lehenengo zua, eta gero jartzen zu da molina, gero sartzen zu gaztaina eta jazta. Duela urte batzu Kantzuolan atzera egin zuten denboran, garai bateko lan tresnakatera eta garilote egun antolatu zuten, herriaren oroimena berriz plazara ekarriz. Antzuolarrek 50 urte egin zuten atzera denboran. Antzinako lantresnak eskuan harturik, garia mostera abiatu ziren zapatua arratsaldean. Aspaldiko ohiture jarraituz, mostu ostean gari jotea egin zuten, gari aleak askatzeko. Ondoren, errotara eraman eta irina egiteko. Horrela, desagertzear dauden ohitura zaharrak berreskuratu nahi izan zituzten herritarrek. Izan ere, Antzuolan garia era horretan landu zen azken alditik 55 urte igaro dira.
Herriko errotak ere mende erdi zeramatzaten irina egin gabe. Jakin minak bultzaturik herritar ugari bildu zen erakustaldian. Gainera, nahi izan ez gero, gari bilketan edozeinek hartzezakeen parte. Noiztik ez dozu hau egiten? Berro eta 3 bat urte eske. Eta zen modu sentitzen zara berriro hau egiteakoan? Gustora. Gustora. Lan gogorra da, ez? Ez. Ez. Ez da gogorra. Beroa pasatzen da. Preskauko, Noiztik ez dozu lan hau egiten? Berro eta 3 bat urte bai. Eta zen moduz, gustora? Bueno, gustora, bai, monjo bentsete asma biten da. Egen, gustora, ez da lan txarra bez. Gogorra? Bai. Ebakitzia gogorra da. Honek lotzia baino. Honek lotzi hau generalian emakumez gugitiben. Da, gizonezkoa ebakitzen. Zer modu sentitzen zara olako lan bat berriro egiterakoan? Gaztetu egiten zara edo? Bai, gu gaztetu ez, honezkero, Bueno, ilusio buskatik jendago, Ekimena Anelkar gobernuz kanpoko erakundeak antolatu zuen udalaren laguntzarekin. 3. munduko hainbat herrialdeetan proiektuak abiatu nahian ari da Anelkar, eta Gariotze ekitaldiarekin 3. mundura bideratzeko dirua lortu nahi izan dute. Dirua lortzeko urtean zehar hainbat ekitaldi burutzen dituzte, eta zapatuko erakustaldiak izandako arrakastaren ostean, datorren urtean ere beste ohitura zaharren bat berreskuratuko duten galdetu genien. Zaila izango da, Nik ez nuen ezagutzen, baina oso zaila da, lan pila baten berrezen da, azkenian makina zauden lagata etzeben funtzionatzen, eta oso zaila, lan pila bat, nik hainbeste ez dotain, baina lan pila bat egin debe batzuk. Garai batean Euskal Herriko kirola apustuak tradizio handiko ekimenak ziren, batez ere herri kirolen inguruan sortutakoak. Bada, Elgetan Etor Sarazuak erronka bota zuen, ez nola nahiko erronka gainera. Datorren domekan, euririk itzen espadau Etor Sarasua Elgetarrak butano bonbonia lepuan hartu eta intxortara igo eta jeisteko asmoa dauka. Guzti hori 45 minututan egingo dauela esaten dau berak. Gu Elgetara etorri gara eta Elgetako Patxi tabernan gaude. Elgetako Patxi tabernan elgetarrek ere apostuak egin dituzte eta. Zu egingo da bela? Zaiatu ingo da, bentsatu zei ingo da, baina zaiatu ditxita eta kitxoa. Zaila. Zuk ingo zein nuke ala? Ez. Orduen zaila, ez? Itxia, ero zer? Zaila. Zer? Entrenauta egon biako da. Igual juten da, egunero jungo da, igual, hola, apur bat entrenatzea, ez? Seguru. Nik uste lortuko da bala. Asko entrenautakoa da, zu lemuzina moruan jakin. Badabil, lengo gunetan badabil ikusiot joan izan dela, baina bonbona barik. Gero hemen herrixan, adibidez hor Patxi tabernan, elgetar batzuk eta indaue bai apostuak ingote daben, alazta beningo, osake, bueno, apur bat badauela girua herrixan, ez? Bai, neupe indot apostua. Zer bat apostu duzu? Euro bat. Eta alde? Bai, klaro. Holako marka egin ikustu bingo. Tantzera, butano gehin txorta punta bat. Eta bajau. Gero asensiora duen. Astolan adi horrek. Neri pentsatzea eta ez. Ni bai etzatea noia. A ber, kafe bat egingo gero, urrengo bueltan. Abeitu, zuen artian, posturia ina. Nik hartuko zu, nik irabazten bot. Bakizu, Elgetan gare, 10 minutu barru, Etor Sarasuak intxortara egobiako daulenengo, eta gero, asentzor arte joan biako da. Dana 45 minutuan. Ingo dau, ez dugu ingo, segiduan jakingo. Goizeko 10 erdietarako jende ugari batu zen abeletxeren txabola ondoan. 45 minutuan Elgetatik asentziora helduko esela ziotenak bazeuden arren, gehiengoak bai ez zioen hasieran. 26 kilo pixaten zuen butano bonbona ere ekarri zuten ordurako. Bonbona pixatu, beteta zegoela ziurtatu eta iragarrita zegoen orduan kanpandorreko kanpaiekin batera ekin zion Etor Sarasuak intxorta igotzeari. Hasieratik erritmo bizian ekin zion apostuari Etorrek. Ibilbide guztian zehar lagunak izan zituen ondoan.
bonbona bizkarrean hartuta, 22 minutu eta 15 segunduan, intxorta puntan denbora bikaina egin zuen. Asentzio arteko bidea aldapa bera zela kontuan hartuta, ordurako bertan inoke zuen zalantzan jartzen 45 minutu bete aurretik bertan izango zela. Intxortatik bera, jende ugari etorri zen etorrekin. Jeitxiera ere erritmo bizian egin zuen eta askok nahiko alan izan zuten bere ondoan joateko ere. 45 minutu baino lehen asentziora heltzea eze nahikoa izan etorrentzat. Apostu erabazita zeukala jabetu zenean, erritmoa geratu ordez bizitu egin zuen, eta asentzioko bide gurutzetik gure bordapareraino korrika egin zituen azken metroak. Butano bonbona gainean hartuta, Elgetatik gure bordarako bidea 38 minutu eta 37 segunduan egin zuen etorrek. Marka benetan bikaina. Azkenean 38 eta 37 segundu. Kostauko da beste kategori markoi batitzea. Ba, oin nahi amenak baki zehon da, zeinak gazen bi ale esaten da moduan kontra etxeko gotoi. Sebastian, hasieran pentsatzen zinuan ezet, baina hain jok? Bai, da errez gainera. Txarrena bizkorre etorri dela, da beste erosinak intentatzeko oso behien lagadu marka. Hori gabizen komentatzen, kostauko dela baten babiatzea marka hori bajauko da bana? Bai, behorrek ero, berri do, inbiko do. Apostua bukatzeko, Abeletzen txabola parean hartutako bonbona eta gure bordan utzitakoa berdina zela egiaztatzea geratzen zen. Hala egin zuten, bai hasieran eta bai amaieran 26 kilo. Hector Sarasuak irabazi egin zuen apostua, oso gustuara zen bukaeran. Etor, batzu baiet, bestiak ezetz, azkenian kriston denborien dozo. Bai, pentsa baino eta. Berroixan ibiliko nintzalosten eman da, 38 da piko indu da, ondo. Hasieran baina ez dutu intzera? Ritmo igual larre ipin eta gero ezin itxo edo? Bai, Elisei izan ondoan da, bai, berotu eta pixkorri hasi nahi, eta Salvador orduko pixka beteta, eta gero pixkat bajatu ritmoa da, eta ondo hobeto, tranquilu eta... Jendia pesatzen zaban, batzuk gora errezagoa zela, bestiak bera errezagoa zela, zelan da errezagoa? Beruzko errezagoa netzako. Naizta labankada batzuk egin, errezago etorren nahi berut, godutu baino. Azkenian postura gehienak hartuta zeren, kostoko da bat egin dozun marke batitzea, ezta? Bai, uste kostauko dala, baina egongo da jentia bajauko da bena, nik uste baiet, animatzen bada bintzat. Pentsatu bat hartuko ala bonbonia, ala... Ez da egit, afari asko egongo dia, egon biako dia, hartzeko bat. Etorrek esan zuen moduan, agian batek hartuko du bonbona berriro. Ostatuko zaio ordea, egindako marka ustea. Inor bezalago marka usteko, Goienak 25 urte daramatza istorioak jasautzen eta gure asmoa da horrela jarraitzea. Arratsaldeon, Goiena telebistako ikusle guztioi. Gaur bertan, Goiena telebistak programazio berria hasi du. Erronka zaila da, lan egin behar da horretarako? Baiz, ez da beharrexea, bi albiste itxia, bat oso zaila da itxia eta bi zailagoa ez. Eta gehiago baiara honetan, komunikazioa lortzia toki batera fan eta beste bati galdetu eta beti zeuk atarera behar dozu albiste. Hau da, edo zer gauza zeuk bihurtu behar dozu albiste ez. Orden zaila da, eta oso zaila zen 10 albiste itxia eguneko, 10-14 albiste, oin gehiago egingo ditugu, eta, erronka ona irteten jakun. Prest gaude, zurekin batera Deba Goieneko istorioak biltzen jarraitzeko, horrela ez dira inoiz ahasturan geldituko.